beretan ordezkaritza lortu duten alderdiekin mintzatu ondoren gobernua osatzen ahalegintzeko eskatu zion estatuburuak Felipe Sigarrena erregeak, baina PPren liderra ez da horretarako gauza izan, naiz eta saiatu den EAJ erakartzen eta PSOEko diputatuak alderdiaren diziplina austera deitzen. Eguerdion guztioi 12 pasata iritsi da guran gaur magazineko albistegiari heltzeko unea gaurkoan Espainiako Kongresuko inbestidura saioa izpide. Alberto Núñez Feijóok bere proposamena aurkeztuko du oraintxe. Eguerdiko 12etan hasita, ondoren alderdi guztietako ordezkariak mintzatuko dira. Ordezkaritza handiena lortu duenetik txikienera, ordea denei ez die hitz egiteko denborarik emango eta PPko presidentegaiak denei erantzun ahalko die erne. Goizean goizetik hasi dira gaurko inbestiduraren bueltako iritziak ematen zenbait ordezkari politiko tartean Arkaitz Rodriguez sortuko idazkari nagusiak esan du. Gaurko saioan ez dela ezustekorik izango, adierazi zorionez Feijóok porrot egingo duela gutxiengoa direlako Katalunia eta Euskal Herriari esker. Madrilen ikusiko duguna da porrot egitera kondenatutako inbestidura saiakera bat, ez? Eta porrot egitera kondenatuta dago, zorionez, gaur inbestidura hori babestuko duten horiek Espainiako estatuan gutxiengoa direlako, ez? Gutxiengoa dira, eta hau importantea da, Kataluniari eta Euskal Herriari esker. Ezin ahantz baitezakegu, espalitz Kataluniako eta Euskal Herriko, edo Hego Euskal Herriko bederen herritarrengatik, horixe, gaurkoan inbestidura saiatuko duten horiek gehiengoa izango liratekeela. Antera mintzatu da naiz irratian Martxi Espurua, Euskal Herria Bilduren diputatua, bere ustetan eskuinak gutxiengoan dagoela ikusarazteko balioko du saio honek entzun. Madrilen nahiko harrigarria izan da nola azken momentura arte ibili diran transfugismoari deiak eginez, ez? Horreia adierazten du nolako maila politikoa dagoen edo ez dakit etikoa ere dagoen Espainiako politikari batzuen artean, eskuinak nola funtzionatzen duen. Uste dugu gaurko Feijóoren inbestidura saioa gaurkoa antzua izango dela, eta izango dela ere antzua ostiralean bigarren bozketa horretan egingo dena, ez? Azken finean denbora galtze bat, eta balioko du eskuina gutxiengoan dagoela ikustarazteko eta oldartzea besterik ez zaiola geratzen. Patxi López PSOEk Kongresuan duen bozeramaileak berriz inbestidura ez daren astean garela adierazi du goizarekin. Semana de la no investidura, ¿no? Y que el candidato designado por el rey ha desperdiciado un mes en el que en lugar de contarnos por qué quiere ser presidente, lo único a lo que se ha dedicado ha sido a atacar al Partido Socialista y a Pedro Sánchez. Ordea igandean iragan ziren Frantziako senaturako gozak Ipar Euskal Herrian eta aurkeztu diren 9 zerrenden artean orain arteko 3 senatariak karguan jarraitzaren alde egin dute hautetsiek adi.
Bada Frantzia aipatuta irailaren 21 emandako ebazpen batean Europako Batasuneko Justizia Auzitegiak adierazi du Europar Batasuneko herrialde batek barne mugetan kontrolak ezarri baditu ere ez duela eskubiderik mugetan kanporaketa sistematikoak egiteko. Hala Frantziak Europako itzulera zuzentaraua bete behar du. Horren arabera Europarra ez den herritarrak epe jakin bat du lurraldea borondatez usteko. Eta bozez tarteka gabiltzala, hauteskundeak egin dituzte azaroaren 26an Nafarroko 39 udalerritan Espainiako gobernuak finkatu du hauteskundeen data. Udalerri horiek ez dituzten zerrendak osatu maiatzaren 28an eta orain gainean dute aurre kanpaina. Gauzak horrela Nafarroatik mugitu gabe, hezkuntza arloko azkenei erreparatuko diegu jarraian kameraren beste aldean den Leire Martinez lankidearekin batera. Eguerdion, Leire. Kaixo, Karo, zer moduz? Kaixo, tira, hasteko Leire sexu bereizketa egiten duten eskolen auzia da mai gainean Nafarroako auzitegi nagusiak ontzat jo baitu lehen hezkuntzan segregazioa diruz ez laguntzea, ezta? Hori da, Iruñeko Opuseko Irabia, Arredin eta Mirabaie ikaste amaiera eman beharko diote hezkuntzari behintzat Nafarroako dirua kobratzen nahi badute. Hezkuntza bereizia ikastetxeek ez dutelako gehiago diru publik etekinik aterako. Gogoan eskola horiek elegitea paratu zutela eta horren kontra auzitegiak jadanik badu bere ebazpena, eta ebazpena da eskola 2026-27 ikasturterako bederen eskola mistoak dituzela ikastetxeko maila guztietan diruak kobratu nahi badute. Iruñeko Opuseko Irabia Izaga ikastetxeak lehen hezkuntzan sexuaren arabera bereizitako hezkuntzari amaiera eman beharko dio, Nafarroako gobernuarekin ituna mantendu nahi badu. Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak ikastetxeak aurkeztutako errekursoa atzera bota ondoren hezkuntza mistoa ezartzera behartuko du. 2021-22 eta 2026-27 ikasturten arteko aldirako hezkuntza itunen araubideen lehen hezkuntzan aplikatzeko prozedura 2021ko otsailean ezarri zen. Hezkuntza baliabideen zuzendari nagusiaren ebazpen baten bidez. Ebazpen horren aurka Irabia Izaga ikastetxeak errekurtsoa aurkeztu zuen. Aldi berean ikastetxeak aurkeztu zuen hezkuntza ituna berritzeko eskaera. Eta lehen hezkuntzako 2021ko apirilean berritu zitzaion. Berrikuntza horren ondoren, Irabia Izagak arian sartu du hezkuntza mistoa ikasturte
bakoitzaren hasieran. Eta horrela, egun, lehen hezkuntzako 6 mailetatik lehen 3ek hezkuntza mistoa dute, baina gainerako 3ek segregatua mantentzen dute. Beraz, ikastetxeak ez ditu baldintzak betetzen. Politikariek ebazpenaren iritzia eman dute. Diru publikoekin ezin da hori finantzatu ez da ordaindu. Eta esaten dugu orain oso gai funtsezkoa eta garrantzitsua denez, Nafarroako gobernuari dagokio hori betetzea lehenbailen. Una gran noticia para la igualdad en nuestra comunidad. Iritziak iritzi ikusi beharko da orain ikastetxe horiek egiazki legea aplikatzen ote duten edo ez. Horrez gain bada beste auzirik euskarazko hezkuntzari egindako bazterketagatik Lezkaia 3 auzoan pasatu da eskola publikoan alemanierazko lerroa lehenetsi dutelako. Zer gehiago dakigu Leire? Hori da, Karo, lehenik eta behin kokatzeko Lezkaia 3 dela Iruñeko auzo berri bat, aski hasi dena azken urte hauetan, eta orain arte ez zuen harik eta ikasturte honetarako eskiba eraiki dute eskola berri bat, eta momentuz alemanierazko eta ingelesezko lerroarri dituzte. Maria Txibite Nafarro gobernuko presidentea eta hezkuntzako Carlos eskola horretan eredua eskainera zegoela errandute biek, eskari nahikorik ez zegoela errandute lerro, eta horregatik ez dela lerro atera. Hainbat kolektibo saltu dute, tartean Lezka 3 aldea, uste dutelako eskaintza ez dela garaiz iritsi gurasoen. Orain LAB sindikatuak ere salatzen du erranez auzoko 52 haur daudela matrikulatuak eredua, baina bertze eskola batzuetan. Beraz, ez da euskara falta izan eta ingelesezko eta alemanezko lerroak eman zaiela lehentasuna lerroiei. Ondo da Leire, informazio guztionekin hemen utzi behar du gaurkoz konexioa. Adi jarraituko ditugu aipatutako gaiok, eskerrik asko eta hurrengora arte. Bada hezkuntzarekin lotuta ere Jokin Bildarratz Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailburuak Radio Euskadin baieztatu duenez, Eusko Legebiltzarreko Hezkuntza Batzordearen azalpenak emateko agerraldian eskatu du eskola garraioaren adjudikazio prozesuan interes gatazkarik ez dela egon adierazteko. Joan den ostiralean, Bozento taldeko egunkariek argitaratutako informazioek sortutako zalapartarekin harrituta azaldu da eta ukatu egin du Gipuzkoako eskola garraioaren adjudikazio prozesuan irregulartasunik egon dela. Bagenekiela eta gainera persona honek esaten digula, beraiek ematen diotela zerbitzu juridiko bat, eta zerbitzu juridiko horrek ez duela deusesten guretzat egin dezaken lana beste zerbait ezberdina delako. Eta guk eskatu dugun azkenean informazioa izan dalako nola bermatu dezakegun hurrengo ikasturterako, 24, zerbitzua, garraio zerbitzua, aurreko urteko baldintza berberetan. Eta Jaurlaritzatik datozen berriekin jarraikin Urkullu lehendakariak botere judizialaren kontseilu nagusia berritu ez izanak kritikatu du beste behin eta elkarrezketa eta organo judizialen erakunden eta herritarren arteko lankidetza bultzatzeko deia egin du, adierazi duenez botere judizialak ez duelako estatuaren lurralde eraketa dezentralizatutik kanpo egon behar. Urte judizialari hasiera emateko ekitaldian mintzatu Urkullu eta sektorean izandako lan gatazkara izan du hizpide entzun. Pasaden urtea ezen erraza izan justiziarentzat. Atzerapenak eta geldialdiek eragin zuzena izan zuten jarduketa judizialean. Lan gatazken ondorioz epaitegiek ezin izan ziren osasun larrialdiaren aurreko normaltasuna berreskuratzera iritsi. Hala ere, Eusko Jaurlaritza eta sindikatuak adostasun batera iritsi ginen, eta horri esker justizia administrazioak bere zerbitzua berreskuratu ahal izan zuen.
Hain justuela eta lab sindikatuei ez zaizkie gustatu EAJko agintariek alderdi egunean greben inguruan esandakoak. Sindikatu soberanistek erantzuteko baliatu zituzten atzoko agerraldiak eta Iñigo Urkulluri gizartetik deskonektatuta egotea leporatu zioten eta gogoratu zuten greba egitea ez dela gutizia bat langileentzat. Biek nabarmendu zuten sektore publikoan antolaturiko bi greba egunek urriaren 25erako eta abenduaren 19erako zilegitasun osoa dutela. Desgraciadamente, también encontramos otro tipo de liderazgos. Algunos se enorgullecen de que Euskadi sea líder en huelgas y manifestaciones. Ya está bien de generar malestar en la sociedad. Ya está bien de crear un malestar artificial que a nadie beneficia. Gauza korrela geroz eta greba gehiagoren iragarpenak gailentzan dabiltza azken egunotan gaur hezkuntzaren txanda izan da eta hezkuntzako langileen lan baldintzen alde urriaren 25 eta abenduaren 19ko Euskal Autonomia Erkidegoko sektore publikoko greba deialdiez gain beste greba egun bat egingo dute urriaren 24an sindikatuek. Atzokoan ordea osasunaren txanda izan zen. Osasungintza publikoaren aldeko herri plataformak biltzen dituen OPA koordinakundeak manifestazioak egingo ditu azaroaren 11an Bilbon, Donostian eta Gasteizen osasun sistema privatizatzeko asmoen aurka eta osasun arreta duin eta unibertsalaren alde mobilizatzera deitu ditu herritarrak. Izan ere, taldearen ustez mobilizazioa da tresnarik eraginkorrena osasun sistema publikoaren eraistea gelditzeko. Gu kalitatezko osasungintza publikoren alde aritu gea eta arituko gea. Murrizketarik ez, suntzipenik ez. Zutik jartzeko eta esateko hemen gaude, hau ez dago ondo, ezin da gure guztion dirugarekin horrelako kudeaketa eskarra, negargarria eta eskasa egin. Mesedez, murrizketarik ez. Zerbitzu publiko eta bermatue gure osasuna, gure eskubide guztiek unibertsala, kalitatezkoa euskaldunak nahi deu. Publikoa, kalitatezkoa, publikoa, kalitatezkoa, publikoa, kalitatezkoa, publikoa. Gaur bestalde urteurren bat dugu aipatzeko. Gaurko egunean duela urtebete Nord Stream gasbideak eztanda egin zuen eta oraindik gertatutakoa argitzeke dago. Alemaniak kontsumitzen zuen gasaren zati handi bat Errusiatik ekartzen zuten. Europan hamarkadetan gertatu den sabotaje handienak inplikazio politiko handiak ditu eta ordutik inteligentzia zerbitzuak, polizia eta komunikabideak lanean ari dira gertatutakoa argitu nahian Udane Arbeo. Urtebete igaro da Nord Stream gasbideetan izandako leherketetatik. Alemania kontsumitzen zuen gasaren zati handi bat Errusiatik ekartzen zuten. Gasbideak 1224 kilometro zituen, ia 60.000 milioi metro kubiko gas natural garraiatzeko gaitasuna zuen urtero, baina iaz goizean goiz Nord Stream 2 gasbideko ahodiaren bi segmentu lotzen zituen soldadura batek eztanda egin zuen. 17 ordu geroago beste edatze oin bat sortu zen, 75 kilometro iparraldera.
Aurrekoa baino asko zindartsuagoa izan zen, hainbat leherketa izan baitziren. Orduan Nord Stream bateko biodiak suntsituta geratu ziren. Une hartan inorketzuen asmatzen zertzen gertatutakoa, ez da bi gasbideetako operadoreek ere. Norbaitek Europako gas azpiegitura nagusia leherrarazi zuen. Bigarren Mundu Gerraz geroztik Europako lurraldean gertatutako sabotajerik handiena izan zen. Ordutik inteligentzia zerbitzuak, polizia eta komunikabideek lanean ari dira gertatutakoa argitu nahian. Europan hamarkadetan gertatu den sabotaje handienak inplikazio politiko handiak ditu. 2018an gasbidea Europar Batasuneko gas naturalaren importazio guztien 16% izan zen, eta Alemaniak urtean kontsumitzen zuena baino gas gehiago hornitzeko gai ziren. Errusiarekin zuen lotura estu horrek aliatu batzuk izutzen zituen, bereziki Ameriketako Estatu Batuak. Izan ere Washingtonek Alemaniari ohartarazi zion gasbidea martxan jartzeak kalte handia egingo ziela bere harremanei. Iazko leherketekin gasa jariatzeari utzi zion, eta Alemaniari eten ekonomikoa eta arazo politiko izugarri sortu zitzaizkion. 12 hilabete hauetan hainbat ikerketa lerro ireki dira, eta guztiek edo ia guztiek norabide bera dute, Ukraina. Izan ere sabotatzaileek erabilitako ontzi posible bat aurkitu zuten, lehergai arrastoak aurkitu ziren bertan, eta profesionalek ariari tira eginez sabotajearen ustezko egiletako baten nortasuna agerian jarri dute. Ikerketa lanean aipatzen diren arrasto horiek eta beste batzuek argi eta garbi seinalatzen dute Kiev, baina oraindik argitzeke daude gertatutakari buruzko gune ilun asko. Eta honekin nazioarteko gaietan sakonduz, Ekuadorrek petrolio ustiak eta gelditzaren alde bozkatu duen galdeketa historiko batean, Bero Satrustegi nazioarteko kazetariak azalduko digu zertan den bozkaketa adi. Halaxe da, herrialdeko bi eskualde oso garrantzitsuren etorkizunari buruz erabaki dute ekuadortarrek. Aktivistek urteak eta urteak zeramatzaten Jasuni Parke Nazionalean, Amazonasen eta Andeetako txokoan kokatuta dauden petroleo ustiaketen inguruko galdeketa aldarrikatzen. Zonalde hau bioanistasunaren aldetik munduko anitzenetakoa kontsideratzen da. Hauteskundeen Kontseilu Nazionalaren arabera, 53 blokea deiturikoan, Jasuni ITT izenaz ezagunagoan, ustiak eta gelditzearen alde agertu ziren herritarrak, botoen 49%. Bada erabaki horrek bi jarrera paratu ditu aurrez aurre, batetik petrolio enpresak eta bestetik naturaren aldeko aktivistak eta inguruan bizi diren herritarrak. Satrustegik setuko dizkigu jarraian. Aktivistek eta komunitateetan bizi direnek galdeketan ateratako emaitza pozez jaso dute. Azken batean, petrolio enpresak euren lurretara sartu dira eta hauek nahieran espoliatu dituzte bertakoen etxeak eta bizimoduak aldarazita. Zaila da imaginatzen nolakoa den, sekula ikusi ez bada nolakoa den petroleo ustiategi bat. Hitz gutxitan, imagina dezagun baso handi bat, oian handi bat, zeinetan ia errepiderik, baina desberdinetakoak gertatzen. Horrek suposatzen duen kutsadurarekin, bai inguru giroari dagokionez, baina baita bertako pertsonen osasunari dagokionez. Bertako herritarrek osasun arazo larriak salatu dituzten metxero hauetatik gertu bizi direlako. Orduan, egoera hau izanik, bertako biztanleek euren lurretan modu askean bizitzeko eskubidea aldarrikatu dute, urtez urte eta aurten lortu dute bozkatzea. Txanponaren beste aldean, Petroecuador enpresa. Galdetegia ospatu aurretik enpresak argi adierazi zuen baiezkoak irabazten bazuen, Ekuadorrek 13.8 milioi dolar galduko zituela hurrengo 20 urteetan. Hori gutxiez eta Banku Zentralak jakinarazi zuen debekuarekin garapen ekonomikoa blokeatuta geldituko litzatekeela. Izan ere, Satrustegik azaldu ez dela munduko zonalderik bioanitzenetakoa kontsideratzen da, Ernest zergaitiei. Biosferaren erreserba da Jasuni Parke Nazionala bi arrazoi nagusirengatik, batetik bioaniztasunagatik eta bestetik karbono dioxidoa metatzeko edo karbono dioxidoa eusteko duen gaitasunagatik. 1 milioi hektareako azalera dauka eta bertan egiten dute bat Amazoniak eta Andeek. Pentsa, Parke Nazional honek duen pisua argiago ikusteko. Jasuniko hektarea bakar batean 2000 zuhaitz mota eta 1000 animalia espezie baino gehiago daude, ingurumen ministerioak emandako datuen arabera.
Eta Parke Nazionaleko hektarea batean, Europa osoan, baino animalia espezie gehiago daude, edo Ipar Amerikan, baino zuhaitz mota gehiago. Beraz, argudio gehiagorikia ez da behar Parke Nazionalaren garrantziaz jabetzeko. Nazioartekoak alagurera hueltan Gasteizko ingurumen gaietarako ikastegiak udazkenerako antolatu dituen ekimenetarako izena emateko epea zabaldu du gaur. Urria eta abendua bitartean naturari buruzko konferentziak, erakusketak eta tailerrak eskainiko ditu besteak beste. Gainera, aste honetan Txori astea zinema zikloa ospatzen ari da. Gaur Mikel Gurrearen Suro filma emango dutelarik Florida zinemetan ez aldo. Eta honekin iritsi gara gurean gaur magazinaren lehen atalaren amaierara eguneko elkarrizketa nagusiari bide emateko. Gaurkoan Idurre Eskisabel Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia izango da Aiera Durreta kazetariarekin. Laster gara bueltan albiste gehiagorekin. Ongi etorriak. Herriak saiora, amatasunaren inguruko podcast honetara. Gaurko gonbidatua Aita Loira Matxinena dugu. Bera musikoterapeuta bada. Amari begira azkenean musikak egin dezake, musika gaitasuna dauka gure emozioekin edo gure bizipenekin konektatzeko. Eta aurrun dagoen ama bezala, konpainia edo lagungarri izan daiteke, ez? Baina aurrarentzat beste era batean da. Zergaitik alde batetik kontuan hartu behar delako aurrak nola jasotzen duen kanpo mundua, estimuloen bidez jasotzen du munduan gertatzen dena, sentsazioen bidez azkenean, jasotzen dugu gertatzen dena. Eta aurra baditu 3 bide, kanpo mundueko informazioa jasotzeko nola baitere. Bata da entzumenaren bidea, perzibitzen duen beste moduetagoa da bide hormonala. Eta hori oso lotuta dago amak dituen sentsazioekin eta dituen bizipenekin. Eta jasotzeko 3. bidea da bide sensitiboa. Lotuta dagoena, bere gorputzaren bidez sentitzen duenarekin. Eta hor vibrazioa, garrantzitsua da ere, bai? Amaika Telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran, nahi duzuenean. Edozein tokitatik Amaika Telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen amaika.eusen. Amabiterdiak dira eta eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea, heldu da. Eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Idurre Eskisabel, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia. Kaixo Idurri eta ongi etorri. Eskerrik asko. Politikaren kontuekin hasiko gara lehenengo, izan ere, Feijóoren inbestidura saioa, duela 30 minutu pasata hasi da. Joan den astean ganbera horretan hizkuntza gutxituen afera eztabaidatu zen eta gaurko eta biharko saioetan euskaraz, gazteleraz eta kataleraz eta galizieraz hitz egin dezakete, hala ere ikusteke dago zenbateko presentzia edukiko duten hizkuntza gutxituek eta euskarak alegia, ezta? Zantzu guztien arabera, badirudi Feijóoren inbestidura ez dela aurrera aterako. Hala ere, Alderdi Popularraren gobernu batek euskaren etorkizuna lausotu dezake, ezta?
Eta testuinguru horretan nola erreparatzen diozu euskararen etorkizunari? Bueno, diozun bezala, badirudi Feijóoren zera ez, investidurak ez duela aurrera egingo. Egia da, PP Vox gobernu batek euskarari eta Espainiako estatuko gainerako hizkuntza gutxituei ez diela panorama erreza jartzen begien aurrean. Ze ja ikusten ari gara ez da, zenbait Espainiako estatuaren baitako zenbait autonomietan PP Vox edo PP edo, ez bultzada horretan dabiltzan gobernuak nolako neurriak ari diren hartzen, ez, Valentziako adibidea daukagu, edo Balear uharteetakoa, ez da, duela aste bete beraiekin Europako Parlamentuan egoteko aukera izan genuen eta kontatzen zituztenak oso larriak dira, baita parametro demokratikoetan jarrita ere. Baina behin hori esan da, ez dezagun naztu, Euskarak eta Euskal Herriak hori baino errealitate zabalagoa duela, badaukagula gure eremuaren zati bat, Frantziako estatuaren eremupean, ez da, oraindik ezagutza ofizialik ere ez daukala, Espainiako estatuaren parte batekoan ere, Nafarroan hor ere zonifikazioa daukagu, hor ere ez da ofiziala lurralde guztian, eta badaukagu momentu honetan, eta ziuraski gero hitz egingo dugu sakon horretaz, Araba, Bizkai eta Gipuzkoan, autonomi erkidegoan ere, non itxura batean euskarak ezeko ofizialtasun hori sendoen duen, erabat kezkatzen gaituen panorama bat guk oldarraldi judiziala esaten diogun horren baitan, ezta? Baina oldarraldi judizial horrek badauka baita ere aldaera politiko eta mediatiko bat. Eta guk ikusten duguna eta egiten dugun irakurketa da gurean ez dela PP Vox eremura mugatzen, ezta? Baizik eta euskararen normalizazioan eta horrek behar dituen politika publikoetan aurrera egiteko bide horretan kontrako haizeak ez datoz bakarrik sektore horretatik. Eta gainera, hau kontatzen diegunean, Katalanei, Valentziarrei, Galiziarrei eta Balear uharteetako kideei edo Asturiar eta Aragoieraren hiztunei harritu egiten dira, ez? Esaten diegunean, Euskal Herrian beste indar politiko batzuk edo beste sentsibilitate politiko batzuk ere normalizazio politiketan aurrera egiten saiatzen garenean, esia jartzen digute. Orduan, Feijóorena egia da hizkuntza aniztasunaren ikuspegitik, hizkuntz berdintasunaren ikuspegitik eta ondorioz euskararen normalizazioaren ikuspegitik ez dadila gertatu, ez litzateke albiste ona, baina, egia zer behar duen eta ze konfigurazio politiko beharko lukeen euskararen normalizazioan benetako bultzada batek, hortik haragoko zerbaita. Oldarraldi judiziala aipatu duzu eta gaurko egunean kontseiluak azaroaren 4 deitutako manifestazioa aurkeztu duzue, manifestazioaren lema, ordutegia eta ibilbidea aurkeztu duzue, eta gainera manifestaziora joateko ez ezik bultzada emateko ere deia egin duzue. Bai, hori da. Oldarraldi judizialaren gai honekin ja ibilbidetxoa egiten ari gara, ezta? Askotan esaten dugu kontseiluarentzat eta orokorrean euskalgintzarentzat eta euskalgintza zabala eta askotarikoa da, sektore eta eremu askotan ari dena, etorri dela nahi ez dugun lan bat, ezta? Nahiko genukela zentratuta egon gaur egungo panoraman, munduan gertatzen ari diren aldaketa horien guztien baitan, euskarak, baina ez euskarak abstraktuen hizkuntza huts baten moduan, baizik eta euskal hiztunok, euskara gorpuzten dugunok, zer etorkizun behar dugun pentsatzen eta horri lantzen eta sakontzen, eta zoritxarrez, ari garela atzera eramaten gaituzten indar batzuei aurre egin nahian.
Maiatzaren 10ean iragarri genuen Euskalgintzako ia 200 eragile eta norbanakok oso kezkatuta geundela sententzia sorta horrekin eta bazela momentua horri esi bat jartzeko edo eten behar dela adierazteko eta kalera ateratzeko dei bat egin genuen, azaroaren 4 jarri genuen zita. Eta gaur bai, xehetasunak eman ditugu, hain zuzen ere, orduko hartan, ez genuen lelo bat aurkeztu, pentsatu genuelako zerbait gertatzen ari dena, larria dela, eta horrek eskatzen zuela, gogoeta bat, ikusteko norantzkoak ere, nora jo behar zuen, eta bide horretan, lelo bat, izan behar delako, ez nolabait espiritu baten edo norantzko horren bilgunea. Eta horrexegatik gaur aurkeztu dugu, oldarraldiaren aurrean euskararekin bat, euskaraz bat, da hautatu dugun leloa. Uste dugulako, nolabait, aipatzen nuen, batze horren irudia ekartzen digula, hau da, euskara guztiona dela, guztiontzat dela eta guztion beharra daukala momentu honetan. Ez bakarrik, ez dugu nahi oldarraldiaren idei horretan bakarrik eratu, ezik eta aurrera begira jarri nahi dugu. Eta euskaraz bat horrekin adierazi nahi dugu, hain zuzen ere, sententzia sorta honek, eta hor dagoen, mezuak, barne diskurtsoak, oldarraldi politiko eta mediatiko horretan isurtzen denak, etengabe aurkezten duelako euskara segregaziorako eta bazterketarako elementu moduan, ez? Eta uste dugulako, eta erabat sinesten dugulako hori baino justu kontrakoa dela, ez? Egiaz, hizkuntzen korapiloa askatuko badugu eta bizikidetza egoki baterako, gizarte kohesio egoki baterako hori behar dugu, euskara eta euskararen normalkuntza, normalizazioan aurrera egitea ezinbesteko osagaia dela. Azaroaren 4ko manifestazioak beraz, badu leloa, oldarraldien aurrean euskararekin bat, euskaraz bat, Bilboko kaleak gainera betetzeko deia zabaldu duzue kontseilutik, eta azken urteotako manifestaziorik jendetsuena izango dela horrek usten duzue. Bueno, hori nahi genuke. Uste dugu, hori da guk nahiko genukeena, konbentzituta gaudena horren premia dagola, ezta? Diodan bezala, euskararena ez delako hizkuntza baten, ez? Abstrakzio baten iraupena edo ez, badelako gure gizartean badugun korapilo bati heltzea, badelako hizkuntza eskubidez hitz egitea, baina ohartzea herritar eskubideak direla, beraz oinarrizko eskubideak, giza eskubideak direla. Hizkuntz berdintasuna orokorrean ze garrantzitsua denez, edo zer fokatzerako garaian, horrek eramaten gaituelako askotarikotasunean sinestera, dibertsitatean sinestera, ez? Ikusten dugu nolabait munduko gaitzak, ez? Euskal Herritik fokua altxatuta ere munduko gaitzak neurri baten pasatzen direla, gero eta mundu homogeneoago bat daukagulako, ez? Eta ingurumenean ikusten dugu zein den horren guztiaren kaltea. Uste dugu gizarte bizitzara, antolaketa soziopolitiko guztira, homogeneizazio hori zabaltzeak, nolabait totalitarismo bat zabaltzea dela. Eta horren kontra, guztion bizimoduaren alde, hizkuntza dibertsitateari, hizkuntza gutxituei, ondorioz euskarari eustea eta heltzea oso importantea dela. Gaurko egunean hainbat zita garrantzitsu ditugu, eta horien artean dago gaurkoa delako Europako hizkuntzen eguna, ezta? Eta hori dela eta ekitaldia egin dute Bruselan, eta tartean euskaren balioa eta aberastasuna aitortzeko, eta bertan izan da zehazki Bingen Zupiria, Jaurlaritzako bozeramailea, eta hedabidei eskainitako adierazpenetan azaldu duenez, azken egunetako urratsak badute garrantzia, ezta, baina Madrilgo gobernuari hizkuntza gutxituak babesteko konpromisua ere eskatu dio. Ez dakit adierazpen horien inguruan zer duzu esaterik?
Egia esan, gaur goizean zehar, gure ekitaldiaren bueltan ibili naiz, eta ez dute arreta handiz jarraitzeko aukerarik izan, ezta? Bai, bat nator, egia da, esango nuke, balio demokratikoetan sinisten duen guztien egitekoa dela, nolabait hizkuntz berdintasunaren alde egitea, hor sartzen da gutxitutako hizkuntzekin, haien aldeko politikak egitea, hori, parametro demokratiko horietan kokatuko nuke. Baina, ziurrenik euskararen normalizazioan eta biziberritzean aurrera egiteko gunerik importanteena Euskal Herrian bertan dugu, ezta? Badakigu 3 eremu administratibo politikotan banatuta dagoela, horietako bakoitzan alde horretatik ere errealitate bat sortu zaigu, gainera urten ondorioz indartzen eta berregiten doana, baina tokian toki, ez daude ziurazki palankarik egokienak euskararen normalizazioan eta biziberritzen aurrera egiteko. Baina horrek ez du esan nahi, beste batzuei ere eskatu behar ez diegunik. Eta Europan jarraiki, Euskara, Katalana eta Galiziera Europako Batasunean ofizialtzeko eskabideren gaineko erabakia atzeratu zen. Eta erabaki hori argudio eta oztopo politikoen oinarrituta dagoela azalatu zen duten kontselutik. Bai, horre, Bruselan bertan izan ginen, pasaden astean, Galizieraren eta Katalanaren ordezkariekin, hain zuzen ere, berresteko, ze garrantzia leukakeen Europan ofizial egiteak gure hizkuntzak, baina era berean hori bide bat izatea gutxitutako hizkuntza guztiek ere, berdintasun estatuse horretan urratsa egin dezaten, ezta? Atzeratu eginda erabakia, eman diren hori da, ez? Guretzako horregatik egiten genuen irakurketa hori, eman diren arrazoiak izan dira teknikoak, arazo teknikoak, dirua, baina gure irakurketa da arazo hoiek guztiak, hoien kudeak eta beti dela politikoa, ezta? Erabakitzea nun eta zertan jarriko diren baliabideak sortzen diren zailtasunei zer konponbide bilatu hori beti egiten da lehentasun politikoen arabera. Horregatik esaten genuen hor erabaki politikoak daudela. Gainera, Espainiako gobernuak esan du Katalana lehenetziko duela Europar Batasunean. Hori ala plazaratu zen, baina gero guri Euskal Alderdietatik, esan zaigunaren arabera, zuzenketa bat egin du Álvarez Espainiako atzerri ministroak, eta ez eizuen zehazki hori esan, edo ez eizuen zehazki hori esan nahi izan. Ez dakigu emango diogu konfiantza boto txiki bat, baina bai argi daukagu lehentasunak ezartzearen hori nolabait hizkuntz berdintasunaren kontra zuzenean talka egiten duen hizkuntzen auzia begiratzeko eta bideratzeko modu bat dela, ezta? Hain justu, begirada supremazista bat ezartzen du, hiztun kopurua, presio politikoaren indarra, ez da egiaz, sinestea hizkuntza berdintasunean eta hizkuntza gutxituek behar duten estatus horretan eta hizkuntza gutxituetako hiztunok behar dugun berdintasun horretan begia jartzea. Alde horretatik, arduragarria egin zitzaigun, naiz eta gero atzera pauso hori egon, eta egia da, eta hemen aurrerapen txiki bat, ari garela, bai Galiziarrekin eta bai Katalanekin adierazpen bat adostu nahian, hain zuzen ere, gure ikuspegitik ez dela zilegi hierarkizatze hori ezartzea, ezta?
Europako bidea atzeratu da, hala ere, Madrilgo Kongresuan euskaraz egin daiteke, lehen aipatu dugu hasieran, ezta? Gaurko eta biharko saioetan ikusiko dugula zenbateko presentzia duen euskarak, eta, presentzia zarago ere, mezuak lerazteko momentuan noiz ebiltzen duten euskara eta noiz gaztelera. Hori ikuskizun daukagu, autu bat da, zein hizkuntza erabili egoera bakoitzean beti da autu bat, hizkuntza gutxituetan ari garen ontzako behintzat, ezta? Eta alde horretatik, egia da, Espainiako Kongresuan euskara erabili ahal izango zela, plazaratu zenean, kontseilutik egin genuen irakurketa izan zen, aitortzea, balio bat, baina, eremu simboliko horretan kokatzea eta esatea bestelako arazo batzuk, eta oldarraldi judiziala geneukan esate baterako buruan, determinanteagoak zirela, gure eguneroko bizitzarako. Baina, egia da baita, hizkuntza gutxiagotuen eta hiztun gutxiagotuen arazoetako bat beti izaten dela, zuzen ere horixe, gutxiagotuak izatea. Eta horrek sortzen dituen konplexua, gure hizkuntzarekin berarekin sortzen dizkigun harreman gatazkatsua, gure buruarekin inkluso, ezta? Gutxiagotze horretatik abiatzen garelako, eta horregatik prestigiatzea den guztia eta eredu ematea den guztia oso garrantzitsua izaten da. Orduan, Euskal Alderdietako ordezkariei deia kontutan izan dezatela, baina ez bakarrik Espainiako Kongresuan, kontutan izan dezatela Eusko Legebiltzarrean, kontutan izan dezatela Nafarroako parlamentuan, eta kontutan izan dezatela iparraldeko herri elkargoan. Gero herritarrei eskatzeko norberak ere zer bide egin behar dituen. Azken batean, Madrilgo Kongresukoa bada urratz bat, baina gogoratu beharra dago, Euskal Herriko herritarrek sarritan ez dutela euskaraz egiteko eskubide hori. Hori da, gero paradoxak gertatzen dira, edo Europako ofizialtasunarena, mai gainean izan dugun guztietan hori ere azpimarratu dugu, nolako paradoxak sortzen diren, esate baterako, Espainiako Kongresuan euskaraz hitz egin ahal izatea eta Donapaleuko herritar batek edo tuterakoak edo askotan hementxe Bilbon bertan gertadakiguke eta baita eta ez dezagun ahaztu, udalerri euskaldun askotan, euskaldunak direnak soziolinguistikoki, horiatan ere zailtasuna gertatzen direla gure eguneroko bizitza eta erakundekin eta administrazioarekin ditugan aurremanak euskeraz aurrera eramateko. Baina gune batzuetan are eta kezkagarriagoa da. Abiaburuan aipatzen nuen, Euskal Herriko zati handi batean euskara oraindik ez dela ofiziala, eta horrek zezama eransten dizkigun euskaraz ardazten garen jendeoi gure eguneroko bizimoduan. Gainera lehen aipatu dugu hori, oldarraldi judiziala ez da, baina Konstituzio Auzitegiak udal legearen aurkako ebazpen publikoaren kontra ere mobilizazioa egingo duzue. Pixka bat azaroaren lauko logika horretan, nolabait, oldarraldi judizial horren baitan hainbat sententzia izan dira, eta azkena, eta oso fuerte etorri zena, eta nolabait ekarri zuena, baita ere, beste koska kualitatibo bat igotzea, horixe izan zen, ez da, konstituzionalak, Espainiako Konstituzio Auzitegia gaina gehiengo progresistarekin, ez dezagun ahaztu, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako autonomi erkidegoko udallegearen 6 artikulua partzialki baliogabetu zuela. Eta baliogabetu zuen nolabait zenbait udali euskara hutsez funtzionatzeko bermea ematen zien artikulua. Orduan, hori garrantzitsua da, udalegea bera oso kontsentsu handiz, legebiltzarrean oso gehiengo handiz onartu zelako, eta inkesta soziolinguistikoak eta soziometroak
Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan etengabe esaten digutelako herritarren gehiengoak egoki ikusten dituela euskararen aldeko politika publikoak. Euskararen normalizazioan aurrera egitea eta horretarako administrazio publikoko lanpostuetan euskara eskakizunak egotea, oso mailakatuak direnak, oso progresiboki aplikatu direnak, baina nolabait herritarren eskubideen bermean aurrera egiteko eta euskararen normalizazioan aurrera egiteko ezinbesteko direnak. Eta begi honez ikusten dituela Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako biztanleen gehiengo handi batek. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legea onartzeke dago, Jaurlaritzak konpromisua hartu du, agintaldia bukatu aurretik onartuko duela, eta hezkuntzak euskara eduki barko lukela erdigunean eskatzeko sinadura bilketa abiatu zenuten kontseilutik hainbat eragileekin batera. Ez dakit nola doan? Oraingoz datu politak, datu onak dauzkago, urriaren 15 arte zabalik dago, bai online, euskaragehiago.eus, uste dut dela zera, elbidea sinatu ahal izatekoa, eta bai fizikoki hainbat ikastetxe hezkuntza eremuarekin lotutako gune, eta alakoetan jasotzen ari garena. Pixka bat, orain arte aipatu ditudan, filosofiarekin eta balioekin lotuta ari gara egiten sinadura bilketa hori, ezta. Hezkuntza legea eztabaidan dago, Eusko Legebiltzarrean, orain sartuko da gainera eztabaidaren azken fase eta erabaki garrian, eta, kontseilutik legearen, arretaz segitu dugu, legeak orain arte egin duen ibilbidea, eta orain eztabaidan dagoen proiektua aurkeztu zutenean, gauza batzuk aitortu genuen ondo ikusten genituela, esate baterako irtera perfilak jartzea ikasleei, hau da, pentsatzea derrigorrezko hezkuntza bukatzen dutenean ikasle guztiek bai euskaraz eta bai gazteleraz B2 maila bat izan behar dutela, hau da bizkuntzetan askitasun batez jarduteko gaitasuna, hori gure ustez importantea da, ikastetxeek hizkuntza proiektuak egitea ere oso importantea da, baina pixka bat ikusten genuen lauso, helburua jartzen da, baina zehaztasun gutxi ikusten dugu helburu hori bete dadin. Eta pixka bat zehaztasun hori gerta dadin, uste dugu nolabait arautu edo zehaztu behar direla elementu batzuk, ez? Eta guk ere proposamena labur biltzeko, guk proposatzen dugu euskarazko eredu orokortu inklusiboa, hau da, euskara ardatze duena, ikusi dugulako gaur egun arteko ibilbidean euskalduntzen duena de eredua dela, hau da, euskara ardatz duen ikasteredua, eta horrek ere badituela gainera momentu honetan, ez, hainbat zailtasun, ni uste dugu hortik abiatu behar dela, eta era berean beste gauza bat oso kontutan eukita. Euskara gehiago horretan, gutxiago duenari eman behar zaiola gehiago, ezta. Azken boladan, zorionez, hezkuntzaren inguruan, kontzeptu batzuk indarrez jarri dira mahai gainean, ezta. Zaurgarritasun sozioekonomikoarekin lotutakoak, segregazioarekin lotutakoak, ezta. Nolabait, proposatzen dutenak neska mutiko guztiek aukera berak eduki behar dituztela beren ibilbide akademikoa parekotasunez egiteko, ezta? Eta eskatuz, inbertsioak, baliabideak gutxien daukaten horientzako. Uste dugu zaurgarritasun soziolinguistikoa ere aintzat hartzea oso importantea dela eta parametro beretan aritu behar dela. Eta gainera, azken gauzatxo bat, askotan zaurgarritasun
sozioekonomikoa eta soziolinguistikoa gune askotan batera doaz, ez? Eta horietan, bai. Aipatu duzu Idurren, ez dela, bueno, azkenean ez da gauza berdina gaitasuna, euskararen gaitasuna, edo maila hori aitortzea, ezta? Orduan, B2 maila aitortu dezakete, baina agian B2 euskaraz egiteko gaitasun hori ez dute ikasketak bukatu ostean, eta hori zehaztea falta da. Bai, hori da, zera ez, legean eskaz edo ikusten dugun gauzetako bat, ezta? Barne ebaluazio mekanismoak aipatzen dira, baina uste dugu kanpo ebaluazio mekanismoak ere importanteak direla. Eta ez inor zigortzeko. Ez ikaslerik eta ez ikastetxerik, baizik eta lehen esaten nuen moduan, ezta? Zaurgarritasunak eta arazoak non dauden ikusteko eta hoiei irtenbideak emateko. Eta inori iruzurrik ez egiteko. Hau da, autonomia erkidegoko hezkuntza sisteman sartzen diren neska mutiko guztiei bermatzeko beren ibilbide, derrigorrezko ibilbidearen bukaeran, ofizialak diren bi hizkuntzetan aski gaitasun izango dutela komunikatzeko eta jarduteko. Lehen aipatu dugu, hori, sinadura bilketa abiatu duzuela, urriaren 15 arte abian egongo da sinadura bilketa hori, eta hezkuntzako euskara gehiago behar duela aldarrikatzeko egingo duzue, baina aldi berean, ikas komunitatea aktibatu eta jendartean euskararen aldeko iritzia eta jarrera edatzeko, ezta? Bai, gure ustez uztartuta dago, ez? Ziurezki gainera, hori, eskolari gauza askorekin gertatzen zaio, ez? Eta gainera, hezkuntza komunitateko kideak, langileak, bai irakasleak, baina baita ere bestelako langileek ere, azken boladan behin da berriro aipatzen duten nekea da, ez? Ze ardura jartzen den haien gainean, ez da? Jartzen da, ez dakit, ibilbide akademiko edo ez, jakitate zehatzez gaineko portaera eziketa orokorra esan dezakeguna haiengan uzten da, ziurazki komunitate osoaren ardura denean, ez? Eta nik uste dut euskararekin eta hizkuntzen auziarekin eta ere, nahi ez dela ere, batzutan sartzen garela zera horretan, ez? Eta euskalduntzearen ardura eskola komunitatearen gain uzten dugula erabat, ez da? Ez fede txarrez, eta gainera, aitortu behar da, gainera, aldi berean, eskola eta hezkuntza izan direla autonomi erkidegoan oso trakzio indar importantea, soziolinguistikoki ezagutzan egin den aurrerapenerako, baina ezin dugu zamatu. Eta ez da bakarrik eskolaren ardura, ez da bakarrik hezkuntzaren ardura. Eta beste arloetan bezala, komunitateak orokorrean, kokatu behar du gai hau, bultzatu behar du gai hau, eta proposatu behar ditu korapilo horiek askatzeko bideak, euskararen normalizazioan aurrera egiteko bideak. Azken horrekin bukatu behar dugu gaurko elkarrizketa, eskerrik asko Idurri Eskizabel, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia, guren izatagatik. Eskerrik asko zuei, benetan. Eta horrengora arte. Eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin, gaurkoan gurekin izango ditugu Carmelo Landa eta Jon Antza. Orain arte. Hamaika telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Hamaika telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen. Ongi etorriak, saiora, amatasunaren inguruko podcast honetara. Gaurko gonbidatua Aita Loira Mantxinena dugu,
bera musikoterapeuta bada. Amari begira, azkenean musikak egin dezake, musika gaitasuna dauka gure emozioekin edo gure bizipenekin konektatzeko, eta aurrun dagoen ama bezala, konpainia edo lagungarri izan daiteke, ez? Baina aurrarentzat beste era batean da, zergaitik alde batetik kontuan hartu behar delako aurrak nola jasotzen duen kanpo mundua, estimuloen bidez jasotzen du munduan gertatzen dena, sentsazioen bidez azkenean, ez? Jasotzen dugu gertatzen dena. Eta aurra baditu 3 bide, kanpo mundueko informazioa jasotzeko nola baitere. Bata da entzumenaren bidea, perzibitzen duen beste moduetagoa da bide hormonala. Eta hori oso lotuta dago amak dituen sentsazioekin eta dituen bizipenekin. Eta jasotzeko 3. bidea da bide sensitiboa. Lotuta dagoena, bere gorputzaren bidez sentitzen duenarekin. Eta hor vibrazioa garrantzitsua da ere, bai? Azkenaldian behien artean gaixotasun bat zabaldu da, gaixotasun hemorragiko epizotikoa duela hilabete batzuk Estatu Espainiarrean detektatu zen lehendabizikoz eta gaur egun Euskal Herrira heldu dela jakinda. Lehen kasuak atzeman dituzte Gipuzkoan eta honen inguruan gehiago sakontzeko Ene sindikatuko Gipuzkoako presidentearekin izan gara Garikoitz Nazabalekin. Gipuzkoan oso zabaldu daula, ni ustez baserritar guztik dakiula, instituzioke bai eta albaiteroke bai. Atzo sentzi, 60 baserritik goiti behintzat bai, zak dauzkanak. Animali pila baten artean bajak sortzen nahi dan gaiz bat da dirudinez, eta espezien arabera eragin diferente dauzkena. Esaten du oreinai, zerbide orokorren asko afektatzen diela, eta hor kotok, basafauna, olako, arrazoi batzuk egigo lehon deizkela baita ere, horren beste zabaldu izateko, ez? Biriko da momentutik animalik antikorputze sortu behar ditu. Eta orduan gaitzen kontra zuzenen eragitek ez dagozu nolaz eta bakunazio preventibok edo lako zerbait ez baldin badau. Oaindik gehienak apuntatzen du bakuna baten zeik ez dala egongo, farmazeutik handaldetik ez daula interes izugarrik edo behar bat. Datu ofizialak eta pixka diskurso ofizialak oinarri hartuta, esaten du animali asko asintomatikok diela, ez du asintomaik manifestatzen, eta gero batetik besteako kruzea ala eta guzti ziten du moskito ginen du vektore lana. Orduan, ziztatzen du animali bat, alige moskito bat ez, mordo bat izango dira, beste animali batzuta juten diena eta kutsatze lana oik iten du. Eta dirudinez moskitok sartzen duen virus kantideen arabera, eragin gehiago edo gutxi eukideke animalitan. Normalen begion, helbik orokorren izaten do, ez konjuntibitis bat, baina bai hola neharra sortzen da begitan, hasten zaizkio suturmintzetan eta arrastoak ateatzen, eta muki holako solido xamar batzuk edo, oso lodi batzuk eta pixkanan juten zaio hau ere zehatzen, eridak iten edo jagatzen. Horrengo, animali asko zeiten dira, bai udeatei eta jatei uzten dira. Eta gero, deshidratazio fase batzutan sartu dizke eta horako gauzak. Orduan, ematen dizu pixate eskuk lotutako sensazioa, ze daukezun aukera bakarra da. Neurri preventioik hartu, asko vigilatu eta bakarren bat ikusten baldin bada, tratatu, albaiteroakin aldan batein, okerrea jun baino lehen. Zati, orduan eta lehen hau laguntzen zaion animaliri, erresago pasatuko da. Gaitz badan momentutik behintzat positiboa dauke, ez dauke lehenengo eraginik, ez animalik ekoizten duen eozin elikagaietan, animaliri behai afektatzen dio, batipatoi haua inguruko zaurioekin eta abar, baina behintzat ez esnetan ez aragitan inungo eraginik ez daukela. Orduan esatzen, gaitz erdi. Problema zer da? Aurtengo urten, hemen gaina berezik ere bai, ez? Humedadek eta olako gauzatan moskitontza bat ez da bat ere, moskito ikeragarri launtzen dira, baina gaitzen mugatzeko ez. Haida, lehorteakin batea dana juntatzen, eta nik uste boixe dala txarren ez. Baserretar askontza dela bat gehiago. Bajak die ikeragarri zorrot zaindu beharra dauzkun zerbait besta lehien bukaera ez gelako aiatzen. Animali bat galtzeke kalera hundia suposatzen da. Azteko ekonomikoa, eta gero hortik atzea daun guztia ez.
Ordu batak pasata, iritsi da sozialdiari ekiteko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Carmelo Landa eta Jon Antza. Kaixo eta ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, gaurkoan politikarekin abiatuko dugu solasaldia, izan ere Feijóoren inbestidura saioa dagoeneko hasi da, ordu bete pasatzo edo, eta bueno, Feijóok berak bere hasierako hitzaldian amnistia ez duela defendatuko eta amnistiaren kontrako hitzak esan ditu eta konstituzioaren garrantziaz gainera egonda hitz egiten. Ez dakite Feijóoren hitzaldia jarraitzerik izan duzuen eta zer duzuen nabarmentzeko edo? Bai, nik egin dio jarraipena ona etorri arte, hau da 12 eta 5 minututan edo hasi da. Eta, bueno, deigarri izan da lehenengo aurkezpen, ez da, nolako zeremonia antolatu dioten, peperen inguruan, eta gero autonomia desberdinetako presidenteak eta tribunatik, eta halako harrera berezi bat egin diote, bueno, pentsa zitekena da, ez da, baina Feijóok beharko du orain berotasun hori sentitu, ze egoera nahiko eskasa du, ez da, posibilitaterik ez dauka, presidente irteteko nik uste dut ez daukala. Eta hori joan da apura konpensatzera, seguruenik da bere figura ere nahiko kuestionatua omen daolako PP barruan, ez. Orduan, harrera izan da deigarria, eta gero berak nahiko lehorrean esango nuke hasi du diskursoa. Zuzenean hartu ditu jomugan amnistia eta autodeterminazioa. Hori dira berarentzat arrisku larriak Espainia honetan, berak horrela deitzen duen nazio, Espainia nazio horrentzat, benetako arrisku bizi bezala planteatu ditu, eta gero egin du nik uste diskursoa bere ikuspuntutik ondo egituratua egin du, baina ez da izan presidentziarako hautagai baten diskursoa nik entzun dudan ordu erdi luzean behintzat izan da, oposiziotik oraingo presidente, funtziotako presidentea den Sánchezen aurkako diskurso sutsu bat. Saiatu da Sánchez erasotzen, behin da berriro, denetarik esan dio. Eta gainera, errealitatearen azterketa zehatza baino gehiago printzipiotan oinarrituta, printzipio etikoak, printzipio patriotikoak eta halako diskursoa. Nik zalantza handia daukat bere segitalde horretaz aparte, horrek eraginik izan dezaken beste, ez da presidente baten diskursoa bintzat, edo presidente izateko aurkezten den baten diskursoa, orain arte entzun beharko dugu, ze oraindik ere denbora luzea dauka bere alde, eta uste dut liburu bat ekarri du, iaia liburu bat irudikatzen zuen totxo handi bat ekarri du, tribunara, eta uste dut luzerako, ez dakit gaur Baskal ordurako libratuko diren Feijóoren gandik, ez dakit. Zantzu guztien arabera, badirudi Feijóoren inbestidura ez dela aurrera aterako, biharko saioan egingo dute bozketa eta Feijóok gehiengo osoa behar du eta bestela ostiralean gehiengo simplea beharko luke, ez da? Ez dakit, sorpresarik aurki dezakegu? Ez, baina asteriskoarekin. Azkenean, hemen egiten ari dira deialdi irekiak sistema austera. Esaten ari dira argi eta garbi, eta publikoki esaten ari dira, Alderdi Sozialistako lau diputatuk ea bozkatuko luketen Feijóoren alde, alegia zuzenean, zelen egiten zuten Tamaioren garaian, eta egiten zuten, badakizu, mendik Maia Azpitik, eta orain ja publikoki eta modu irekien esaten ari dira, ez? Feijóoren diskursoari dagokionez, beste froga bat, gauza dela hitz egitea, eta beste dela esatea. Eta horren, hitz egin dezake nahi daina tomo, irakurri ditzake horre estadu gainak, gero zer esaten duen beste kontua da. Nik bi dimensio dituela, bata dela barne mailakoa, alegia, Espainiako eskuinaren barruan dagoen botere borrokaren logikan ulertu behar duguna, eta horregatik Feijóok erabaki du, eta bere taldeak, edo bere sektorea, bere fakzioak, erabaki du, denbora irabazi behartzuela, denbora erosi behartzuela, eta orduan aurkeztu egingo dela zera honetara. Horrekin lortu da, pixka baloia txutatzea eta aurrera joatzea. Geratzen dena da, hau ostiralean bukatuko dela, eta ostiraletik aurrera ikusiko dugu fakzioen artean zer gertatuko den, zeren jadanik atzean dituen
etxai guztiak, etxe barruan, hor daude zai, ostiralaren ondoren, zer gertatuko, hori da bat. Eta bigarren dimensioa da, ja, Espainiari berari dagokiona, Espainiaren, hau da, operazio politiko bat, nola rekonfiguratzenen berriro Espainiaren bipartidismoa. Bere garaian egontzan bipartidismo ura, eta bipartidismoa esaten dugunean, ez dugu zentzu estrikto batean bakarrik esaten, baizik esaten dugu, nola Espainian bi alderdi nagusi egotea, sakonean biek oso gauza berdina defendatuko luketenak, bai maila nazionalean eta bai beste maila askotan ere, ezta? Orduan, hori da beste saiakera, baina nik uste dut hori saiakera hori, ez dut hiltzat emango, baina oso zalea, iruditzen zaielako Espainia hori iraganeko Espainia bat dela, eta gaur egun polarizazio garai batzuetan bizi garela, batez ere belaunaldi berriei begira. Agian funtzionatu dezake adin bateko sektoreekin, adin batetik gorako jendearekin, baina uste datorren gizarte berri hori horretan askoz ere polarizatuagoa eta gogorragoa izango dela Espainiako politika, ezta? Hauteskundeetatik Feijóoren diskurtsoak jo dute sozialisten kontra egitera proposamenak aurkeztu beharrean. Bozketaren ostean, nola uste duzue? Bukatu aterako dela eskuina, indartuta, minduta? Bueno, nik uste eskuina hau, PP eta Voxek, bikote horrek osatzen duten eskuin Espainiarra, bere horretan nahiko finkatua dago, bere horretan, bere dimensioan da bere neurrian, eta ez da txikia neurria, hori ere esan behar da. Eta bat dator nik uste Espainiaren esentzia horiekin, ez da, transizioa baino lehen frankismotik hartutakoak, transizioa bera mantendu izan dituenak, eta aurreko garaiko bipartidismo horre mantendu izan dituenak, basikuki, Espainiaren batasuna, ez da amore ematen, Kataluniari kaina, Euskal Herriari kaina doble, eta bar, hori izan da orain arteko politika, ez da. Eskuin horrek nahiko modu egokian esango nuke ordezkatzen ditu tradizio horretako esentziak. Orain, gertatzen dena da, beste polo bat garatu dela, PSOE barruan lehenengo, Sánchezekin, neurri batean aurreko PSOEren tradizio horrekin ere eustura bat provokatu duena, hor daude González eta Guerra horren adibide, ez da, eta oreka berria bilatzen dituena, baina kontura gaitezen ze ezegonkor agertzen den hori ere, ez da. Bitasunak agertzen dira hainbat sektoretan. Hau da, lehen PSOEk egiten zuen gobernua, Felipe Gonzalezekin demagun. Orain PSOEk behar du aliatu bat gutxienez. Lehenago Podemos izan zen, da orain Sumar da. Baina, une honetan, dira bitasun bat Podemos Sumar. Eta ez harreman errezekoa gainera dakigun lez. Gaur bertan ere, agertu da berriro kontradizio hori. Baina gero, negoziatu behar dute Kataluniarekin, da hor beste bitasun bat daukagu. Junts eta RC. Eta harremana ez da bereziki ona hor ere. Eta Euskal Herrian edo EAN, obe esan da, zehatzago esan da, beste bitasun bat agertzen da, EAJ eta EH Bildu, ulertzen diazu. Beraz, egoera orokorra ez da egonkortasun handia ziurtatzeko modukoa. Feijóok ez du lortuko gobernua. Hipotesi bat izan zitekeen, bigarren botazio egiten denean ostiralean, gehiengo simplea behar duenean, eta hau da, aldeko boto gehiago kontrako baino, abstentzio batzuk egotea. Hori ere izan da bigarren tamaiazoaren ordez, bigarren formula hori zeda, ez da, eskatzen dute, batzuk abstenitu, horrekin nahikoa litzateke nik irabaz dezadan, ez da. Nik enuke uneko unean deskartatuko hori ere gauza daude mesala, baina ez dut uste lortuko dutenik, ez. Baina, gero dator bigarren partea, kontuz. Eta hor, bilabeteko epean, Sánchezek eta bere augurek, esango nuke, lortu behar dute, oso egonkor ez den aliantza oso zabal bat egitea, bitasun horietako parte guztiekin, ze guztiekin egin beharko luke. Beraz, ikus dezagun da parte horietako bat, esaztu, sistema honetatik kanpo kokatzen da geografikoki ere gaur egun. Osea, Puigdemont da begira non daude. Orduan, egoera hori da, nik uste dut interesgarria dela, egonkorra ez da bat ere, eta nik predizio segururik enuke egingo momentu honetan oraingoz.
Horrez ere esan nahi du, laburtuz, nik uste Espainiar estatua bere osotasunean da sistema politiko hau transizioaren aditua, krisi nahiko importante baten barruan kokatzen dela. Nahiko importantea. Hori definizio bezala. Adierazpen batzuk entzungo ditugu, izan ere goizean naiz irratian Mertze Aizpurua izan da, eta bertan azaldu du azken orduko transfugismo ideiek argi uzten dutela PPren maila politikoa, eta bestetik Arkaitz Rodriguez sortuko idazkaria egonda Egunon Euskadin, eta azaldu duenez, zorionez, Feijok porrot egin du gutxiengo direlako Katalunian eta Euskal Herrian. Entzungo ditugu bi adierazpen horiek eta oinarrituko dugu gaiarekin. Madrilen ikusiko duguna da porrot egitera kondenatutako investidura saiakera bat, ez? Eta porrot egitera kondenatuta dago, zorionez, gaur investidura hori babestuko duten horiek Espainiako estatuan gutxiengoa direlako, ez? Gutxiengoa dira, eta hau importantea da, Kataluniari eta Euskal Herriari esker. Ezin ahantz baitezakegu, espalitz Kataluniako eta Euskal Herriko, edo Ego Euskal Herriko bederen herritarrengatik, horixe, gaurkoan investidura saiatuko duten horiek gehiengoa izango liratekelako. Nahiko harrigarria izan da nola azken momentura arte ibili diran transfugismoari deiak eginez, horrek ja adierazten du nolako maila politikoa dagoen edo ez dakit etikoa ere dagoen Espainiako politikari batzuen artean, eskuinak nola funtzionatzen duen. Uste dugu gaurko Feijóren investidura saioa gaurkoa antzua izango dela, eta izango dela ere antzua ostiralean bigarren bozketa horretan egingo dena, azken finean denbora galtze bat, eta balioko du eskuina gutxiengoan dagoela ikustarazteko, eta oldartzea besterik ez zaiola geratzen. Aizpuruak esan berri du, ezta? Eskuina gutxiengoan dagoela ikustarazteko balioko duela saioak, azkenean ziurrenik porrot egingo du saio horrek. Nik uste dut mezu batzukin kontuz ibili gargerala hemendik hitz egiten dugunan. Euskal gizarte ez dago Espainiako gehiengoak eraldatzeko, ez dago horretarako. Beste gauza bada hori errealitate bat izatea. Eta errealitate hori erabiltzea eta aprobetxatzea, eta horrean ez gera erabat ados egongo guztiok, mai honetan, baina nire ustez errealitate hori aprobetxatu egin behar da. Baina konzeptualki, gure helburua ez da Espainian gehiengo aurrerakoi bat egotea. Zeren, bi mezuak ez dira, kontraesankorrak dira. Zuk ezin duzu esan, Espainian gehiengo aurrerakoi dagoela Euskal Herriari esker, eta aldi berean esan ikusiko da Espainian eskuina gutxiengoan dagoela. Hor, bi mezu horiekin kontuz ibili gara. Nik uste, ondo kokatu bat eta ezin gara la pasa esatetik. Espainiara goaz, Espainiako kongresura goaz, independentzia lortzera, zertu zait hori ez dela horrela, eta ez dela inoiz horrela izango, eta nuzet horretan garri eki hor degula guztiak, hori esatetik pasa beste muturrera, eta gure lana da Espainian gehiengo aurrerakoi bat sortzea. Nik uste dut ez mutur bat eta ez bestea, iruditzen zait. Nere iritziz oso interesgarria Euskal Alderdiak independentista direna, baita katalanak, aragonesak batuko balira, baten bat badago gainera, ez independentista, baina hortxe. Eta horiek guztiek nolabait, eremu horretan ere, Europan egon izan garen bezala, eta beste eremu guztietan egon garen bezala, jokatzea paper bat, modu bateko izango dena, edo beste bateko hori da gauza bat. Eta beste gauza bada, ondorioztatzea, Espainiako gehiengo aurrerako, balizko gehiengo aurrerakoi batetik etorriko direla, zenbait eskubide ez direnak etorriko. Eta nik uste, iruditzen zait, eta komunikazio politikoan ere kontu zibili behar dela, mezuak mutur batetik bestera hain azkar eta hain errez pasatzearekin. Euskal independentismoa Madrilen lan bat egiten ari da, nire lan txukun bat egiten ari da, baina garbi edukita, zein diren lan horren mugak, zeran egin daitekeena, eta ezin dela eskatu ere ez egiteko egin daitekeena. Poste naiz, Jonek orain esan duena entzunda, zebat nator valorazio horretan, hau da, nabardura batzukin egingo ditut, baina gure helburua, Euskaldunon helburua, hemengo indar eta ordezkari abertzaleen helburua ezin da izan Espainia osatzea.
Hau da, gaixori dago Espainia eta gugoaz osatzera ezin da izan, gainera, erabat kontradiktorioa da, aldarrikatzen badugu independentzia nahi dugula eta errepublika propio bat nahi dugula Euskal Herrian, ez da, erabat kontradiktorioa. Claro, Espainia osatzera bagoaz, pentsa zazu, ez da, baldintza horietan da Espainia dituen zutabeekin. Claro, zuk Europan eta egon garen bezala diozu, nire egon nintzenan, eta diferentzia garrantzitsu bat badago. Eta da, Espainia gure gainean eserita daukagu. Hau da, Espainia eta Frantzia une honetan geure gainean eserita, hau da, ipurdia gure gainean jarrita daukate. Nolabait esatearen irudi argi batekin, ez da. Claro, hau da gertatzen dena, guk Espainia sendotu edo osatu eta indartu egiten badugu izan PPrekin edo izan PSOErekin, ipurdi horrek daukan sama eta pisua gure gainean gero eta handiagoa izango da, ulertzen didazu, parkatu metafora hau erabiltzeagatik. Hori horrela izango da, orduan. Nik hor bai egiten dut, ñabardura bat egin nahiko nuke. Nik uste dut azken aldian alderdi abertzaleek gehiegitxo zentratzen direla Espainiako politika instituzionalean eta gutxiegitxo Euskal Herriaren eraikuntzan. Independentziarako bidea ez da ondo esan duzu, ez da etorriko Madrilgo Kongresutik, evidentemente, bertoko lanetik etorri behar da. Da horretarako sendotu behar dugu, askoz gehiago egiten ari garena baino, geure nazioaren, Espainiaren, ez, baizik eta geure nazio Euskal Herriaren eremu hori, ez da, eraikuntza hori, ez da nik uste dut, hori modu orokorrean esatea, orokorretasun bada, baina norabide hori argitu behar da nik uste dut, da, zuk esan duzun bezala, bai EAJ-an da bai Bildun ere nik ikusten dut, penduluaren joera hori nabarmen, ez da, orain badirudi, dana jokatzen dela Madrilen, dana jokatzen dela aberse gobernu egiten den, Euskaldun ontzat ez da dana jokatzen, printzipala hemen jokatu beharko da. Hau da, geure nazio antolatu beharko du. Zehor, hau bai argi izan behar dugu, bai PPek, modu nabarmenean, baina baita PSOEk ere, Espainiar nazio bakarra hitz egiten dute. Osea, hori lagundu behar dugu, Euskal Herria nazio bezala non gelditzen da. Hor dago kontua, ez da nik uste dut hor badagula ñabardura bat. Baina honekin, investidurarekin jarraitzeko eta behar bada amaitzeko puntu honekin, kontuz, nik uste dut diferentea dela jarrera propagandistiko bat hartzen baduzu edo analitiko bat hartzen baduzu orain investidura honen aurrean da hurrengo saioaren aurrean. Nik ez dut uste jarrera propagandistikoak hartu behar diren, eta batzutan hartzen dira, ez daukaz ere eginik, honek ez du ezer lortuko, Feijóok eta bar. Kontuz, ze aukera aritmetikoa badauka, abstentzio bakar batzurekin badauka aukera aritmetiko hori batetik. Eta bestetik, PSOEk, alako aldea, ez da, gobernu progresista bat egiten bada, PSOEren inguruan, da bar, kontuz horre ikus dezagun. Ze guztio dakigu, Sánchezek eta bere mesulariek momentu honetan ez dute negoziatzen konbikzio handiz, baizik eta interes aritmetiko konkretu batez. Eta horrek eramaten ditu, klaro, horrek ze berme ematen digu aurrekoetan, esperientzia ikusi da, ze berme ematen digu orain esaten dutena beteko dutela, eta bar, ez da. Orduan, nik ikuspuntu propioa eskatzen dut, hau da, Euskal Herritik begirada propioa. Hor, Carmelo, zerratik ezin du irakurketa ere beste norabide batean. Adibidez, Pablo Iglesiasek esaten zuen. Hau da, estatuaren zuzendaritza berri bat. Eta egozten zion, eskerrari eta bilduri nolabait, estatu espainiarraren zuzendaritzan parte izatea. Hori izan pixkat, bere proiektua. Eta nik uste hori oso ingenua dela. Zeren bildu ezagutzen dugunok, ondo ezagutzen dugunok badakigu, kontrako norabidean ez esaten duzu, eske PSOEk interesak dituelako egiten ditu akordioak EH Bildurekin. Eta alderantziz ere bai. Eta? Alderantziz ere bai. Alegia, biak elkarrekiko ikuspegi instrumentala daukate. Orduan, EH Bilduk akordio bat egiten duenean PSOErekin egiten du ulertzen duelako hortik ateratzen den egoera politikoa interesgarriagoa zaiola. Eta punto pelota. Ez dut uste benetan EH Bilduk edo EAJak ere, eta pentsatzazu, ni EAJarekin oso kritikoa naizela. Ez dut uste inolako ambizio espainolistari daukatenik atzean, baizik da esatea,
zer lortuko dut nik hemen, zein da nire interesa, eta bi aldeek egiten dut. Uste, Pablo Iglesiasen planteamentua zela ingenua. Aliga, pentsatzea, independentistak, zer daude bi estrategia Espainian. Bata da, nola independentistak sartzen ditugun sisteman, nola bihurtzen ditugun Espainiako sistemaren parte, hori da estrategia bat. Eta bestea da, nola botatzen ditugun kanpora. Nola aldatzen dugun lege elektorala, ez desaten eduki ordezkaritzarik, orain Fernando Sabater eta proposatu dute beste behin ere horrekin, nola ilegalizatzen ditugu, nola kanporatzen ditugun sistematik. Daude bi estrategiak, eta nik uste bi estrategiak Espainiaren ikuspuntutik frakasora kondenatuta daudela, ze independentismoa dagoen bitartean, zuk ondo esan duzu bezala gurea indartuta dagoen bitartean, ez dute lortuko, ez hori sistema barruan sartzea, ez da erabat desagertaraztea, ez da? Debat interesgarria da, seguruen ezingo dugu garatu merezi beste, baina bai puntutxo bi esan nahi ditut. Claro, zu zeuk izan duzu, halako negoziazioetan parte bi daude. Nik parte batek zer irabazten duen argi daukat. PSOEk irabazten du gobernua. Claro. Eta ez hori bakarrik. Irabazten du, ondo esan duzu, nola integratu Euskal Herria eta Katalunia Espainian, edota besteak nola bota hortik. Claro, baina eske kasu bietan konturatzen bazara Espainiak irabazten dugu, zer ateratzen dugu, kasu bat edo bestea aurrera badoaz. Pues integratzea Espainian, da hori ari da gertatzen. Nik uste dut fenomeno soziologiko, kultural eta politiko edatu bat dagoela hemen, tamalez, eta Katalunian ere bai, baina hemen nabarmen, Espainiarantz integratzeko. Eta hori da ordaintzen dena. Nik galdetzen dio dana da, adibidez Bilduri eta PNVri, eta zer ateratzen du garbitan. Madrietik zer ateratzen ari gara garbitan. Galdera larria da, ze beraiek ikusten du zer ateratzen duten. Gero eta integratuago gaude, hori zalantzarik ez. Sistema politiko Espainiarrean, kultura, hizkuntza, bai, eremu horietan gero eta integratuago gaude, batez ere gazteak. Hemen. Hori estadistika hutsa da. Baina eta gu zeari gara ateratzen independentziarako bidean. Pues debate hori hor dago. Uz dezagun agian momentuz, baina bai nahi dut... Bai, parkatu, baina ideia, bai, emango dizkizut, baina ideia batekin amaitzeko, badago hirugarren aukera bat, eta ezin da baztertu. Peperi txartoa doakio gobernu osaketan da, soeri ere bai, badago atea deika Espainian hirugarren bide bat, eta da PP-PSOE koalizio handia. Danetan galtzen dugu. Baina oso laur, galdera egiten dugunean, eta premisa denean galdera, zer irabazten du independentziak Pedro Sánchez presidente izan da, eskenik ez nuke galdera hori egingo. Claro, badazpada. Ez nuke galdera hori egingo, zeren hasieran esan dugu hor ez dela jokatzen independentzia bera. Jokatzen dira beste gauza batzuk, ezta? Kausa efektua, esatea, gobernu progresista bat, kakotxartean, egotea Madrilen, gu espainolagoak izatearen kausa, iruditzen kausa efektu hori frogatu gabe dagoela, eta iruditzen asko sakonagoa dela prozesu hori. Eta konfrontazioaren teoriekin kontuz. Kontuz konfrontazioen teoriarekin, empirikoki... Puigdemont. Bueno, guazen aztertzera Puigdemont oso komplexua da, ez dezagun hainbeste konfiantza eduki Kataluniako konvergenten artean, baina kontuz konfrontazioen teoriak, konfrontazioa planteatu behar dira irabazteko, Carmelo. Edo, galtzen bali madezu, edo ez desagertzeko. Bueno, ikusten duzunez debatea luzerako ematen du, eta oso interesgarria da, mamitsua da. Igual propio egin beharko diogu leku bat. Baina politika albo batera utzi behar dugu orain, eta beste gai bati helduko diogu, izan ere, mintza praktika, mintza lagun egitasmoa, lehen aldiz izango da Ipar Euskal Herrian, urrian hasiko dira taldeak, baina matrikulazio kanpaina dagoeneko abian da, eta gaiari heltzeko pantailaren beste alboan dugu Edorta López Lei, akaren praktikatu zerbitzu koordinatzailea. Kaiz, Edorta? Kaizo. Nola parte hartu daiteke talde horietan, eta, iparraldeko zein herritan egongo dira talde horiek? Horrela zira gure izen emate kanpaina, Euskal Herri osoan,
izen emateko oso erraza da, hor bildu alzarete edozein euskaltegitara, euskara zerbitzuetara, herrian baldin badokazu euskal elkarteren bat edo hortik pasatu, edo praktikatu.eus webgunean ere izena eman dezakezuen. Eta une honetan Euskal Herriko iaia herri guztietan dago mintza praktika egiteko aukeraren bat, edo mintza lagun taldea, berbalagu, mintzakide, herrialde arabera izen aldatzen da. Eta iparraldeko kasuan, aurten guk zabaldu dugu eskaintza Don Ibane Loizunen, Txiburun, Getarian eta Urruñan, bai? Baina, egon badaude beste herri batzuetan, eta asmoa da Euskal Herri osoan izatea taldeak, bai? Praktikatu zerbitzua Euskal Herri osoan daude, ezta? Eta euskarazko aisialdia sustatzen du ekintza osagarrien bitartez, ezta? Bai, Aikaren mintza praktika zerbitzu hau praktikatu sortu zen 2005an. Lehenago genituen esperientziak, bai, eta ezaguna da, Aikak antolatu izan ditu urteetan euskara praktikatzeko ekimenak. Baina, holan zerbitzu moduan, ja 18. urtea da, eta antolatzen ditugu mintza taldeak eta mintza praktika taldeak antolatzen gain, egin ditugu, zuk esan duzu moduan, bestelako ekintzak, bai? Hor, gurasoentzako, familientzako guraso lagun programak ditugu, aisialdiari begira, tailerrak eta hitzaldiak, etarik egiten dugu, gero bai kirola eta naturaren inguruan menditzangoak eta running taldeak, denetarik, eta hori da apur bat gure esparrua eskoletatik kanpo antolatzen ditugu praktikatzeko doako eskaintzak. Egunetan hasiko dira elkartzen berbalagunak, mintzakideak eta mintzalagunak. Eta azaroan gainera online taldeak ere abiatuko dira. Gainera parte hartzea guztietan doakoa da okertzen ez baldin banaiz. Eta kide guztiek deskontuak eta sariak eskuratzeko aukera dute. Bai, hasi ginen pandemia garaian danok etxean geratu ginenean, hasi ginen online eskaintza zabaltzen, bai. Mintzalagun taldeak pasatu ziren honera eta jarraitu izan dugu eskaintza horrekin, bai. Baina gure apostua da aurrez aurreko taldeak eta egitea, bai. Hor dago, online eskaintza eta jende asko apuntatzen da, Euskal Herritik kanpokoa, bai. Euskal Herritik kanpo bizi diren euskaldunak, horretan daude, baina ez gara gu bakarrik, hau ere mintzabet programari badago, aspaldin hasi ziren horretan, eta bai, esan duzu moduan, doako eskaintza da, jendeak izena baino ez du eman behar, eta baka aukera euskara praktikatzeko eta lagun berriak egiteko. Helburua ez da euskara praktikatzea. Izan ere, partaideen eren bat da euskara ikaslea. Besteak, izaten dira euskaltegitatik pasatutakoak, edo bere garaian euskara ikasitakoak baina utzi egin dutenak, bai? Orduan, irekia da, edo nork parte har dezake, izena emateko esan dudan moduan, bilatu gaituzue sare sozialetan, edo interneten bertan, jarri praktikatu eta agertuko da, eta hor dago izena emateko aukera, bai? Eta ez bakarrik orain, urte osoan zabalik egoten da eskaintza hau, baita udan ere, udako taldeak ere sortzen dira, eta, azkenean da, euskara praktikatzeko eskaintza, baina euskara bizitzeko ere eskaintza ere bada, bai. Lagunak egiteko, eta jende guztiarentzat dago zabalduta praktikatu zerbitzua. Ez dakit gutxieneko euskara maila bat eskatzen duzuen, edo talde ezberdinak antolatzen dituzue? Bai, gutxieneko euskara maila, hau da, elkarrizketa taldea dira, bai, orduan gutxieneko euskara maila eskatzen dugu, abi gaindituta izaterako, bai, orduan, egon badaude maila horretatik berako taldeak, baina euskaldunari eskatzen zaion esfortzua handiagoa da, eta orduan minimo bat markatzen dugu, B batetik aurrerako
taldeak daude, eta hor ja ez dago mugarik, baditugu Itanoa lantzeko taldeak, eta hor jende euskalduna dago, bai, Itanoa eskuratu nahi duena edo ikasi nahi duena, bai. Orduan, maila hori da, bai, bat eta jendeak ez badak izen den bere maila, bueno, erraza da, joan da dira euskaltegi batera, egingo diogu ahozko proba bat, eta esango diogu zen den bere maila, eta eskainiko diogu talde bat horretan parte hartzeko. Eskerrik asko Edorta López Rey gurekin izateagatik, eta hurrengora arte. Zuei, agur! Euskararen bueltako helduko diogu orain, izan ere, Europako hizkuntzen eguna da gaurkoa, eta hori dela eta Bruselan ekitaldia egin dute, bertan izan da Bingen Zupiria, Jaurlaritzako bozeramailea, eta hedabidei eskainitako adierazpenetan, Bingen Zupiriak azaldu du, azken egunetako urratsak, Madrilgo Kongresuan euskaraz egin ahal izatea, begi onez ikusten dituela urratz horiek, baina Madrilgo gobernuari hizkuntza gutxituak babesteko konpromisua ere eskatu dio. Bingen Zupiriaren adierazpenak entzungo ditugu eta orain helduko diogu gaiari. Europan ofizialtasun bat lortzea, ondo dago, Espainiako zenbait erakundeetan ere, gure kasuan euskaraz hitz egiteko aukera egotea, baina iruditzen zait momentu egokia dela baita ere gogoratzeko hizkuntza baten zaintzan, lurralde batean ardura duten administrazio guztiek dutela erantzukizun bat eta obligazio bat. Euskara babestea eta zaintza ez da bakarrik Eusko Jaurlaritzaren edo euskal erakundeen kontu bat, Espainiako gobernuaren kontu bat ere bada. Entzun dugu Bingen Zupiria ez da, Jaurlaritzaren zeregina ez dela soilik euskara babestea, baizik eta baita ere badela erantzunkizun hori Madrilgo gobernuarena. Madrilgo gobernuarena da bertoko gobernuarena, ni okerrespanago ez da hilabete bat oraindik, Ego Euskal Herriko hainbat erakundetatik eta herri erakundetatik Jaurlaritzari berari eta zuzenean Bingen Zupiriari planteatu zaiola errebindikazio zerrenda luze bat EITB-ren inguruan. Aldatu gidoia. Hor, 30 gora herri erakunde garrantzitsuak eta tartean Euskararako Kontseilua hemen ordezkari izan dugu aurretik, sinatu dugu dio, zen ineu ere partaide naiz hor, eta milaka persona sinatu dugu, EITB-ren norabide eroa, Euskararekiko, errotik aldatu behar dela. Eta EITB gogora erazi diogu, EITB sortu zela Euskara bultzatzeko. Eta ez gaztelera bultzatzeko, da Euskara baztertzeko gertatzen ari den bezala. Beraz, Bingen Zupiria oso ondo dago Bruselan, niri ere gustatzen zai Brusela, baina egon beharko luke hemen bertan etxeko arazoiek konpontzen. Hori batetik. Eta bestetik Euskal Herria hitz egiten dugunean, oso polita gertatzen da, modu propagandistikoan berriro esatea, begira, Bruselan ere euskara entzungo da, eta Madrilen Kongresuan euskara entzungo da. Baina, gogora dezagun, euskarak duen arazo nagusia etxe barruan daukala. Nafarroaren lurraldearen zati handi batean euskara ez da ofiziala, iparraldean inon ez da ofiziala euskara, hau da, ez da onartua hizkuntza propio bezala, eta beraz etxeko lana ditugu lehenengo egiteko. Eta Bingen Zupiria euskararako sailburua den aldetik, zuzen implikaturi dago ez Bruselan, etxe barruan. Nik kritika egin behar bada, kritika hori egingo nioke gaur euskararen eguna ere baden aldetik, hau da, hizkuntza gutxien gotuen nazioarteko eguna den aldetik, berari zuzenean. Arditzala lehenengo etxe barruan egin behar dituna, eta larriak dira, larriak. Madrilgo Kongresuan euskaraz egin daiteke, baina Euskal Herriko herritarrek sarri ez dute euren egunerokoan eskubide hori. Gaurkoan Idurre Eskizabel Kontseiluko idazkari nagusia izan da gurean, eta etorkizunare euskararen barkatu etorkizunaz galdetu diogu. Entzungo ditugu bera adierazpenak eta orain egingo diogu referentzia. Dirudi Feijóoren zera ez, investidurak ez duela aurrera egingo. Egia da, PP Vox gobernu batek
Euskarari eta Espainiako estatuko gainerako hizkuntza gutxituei ez diela panorama erreza jartzen begien aurrean. Ze ja ikusten ari gara ez da, zenbait Espainiako estatuaren baitako zenbait autonomietan PP Vox edo PP edo bultzada horretan dabiltzan gobernuak nolako neurriak ari diren hartzen. Azkenean, ziurrenik Feijóoren investidura ez da aurrera aterako, baina demagun horrela izango zela, eta horrek Alderdi Popularraren gobernu batek azkenean euskararen etorkizuna lausotu dezake. Honen bueltako inguruan, ez dakit zer duzuen ezeteko? Bai, gero, komentatzen da euskarak ez daukala arimarik eta ez dela politikoa eta hizkuntzak eta nazioak ez dutela elkarrekin zerikusirik. Hortaz oso ondo konturatu dago Espainiako eskubia eta ezkerra ere, zen importantea den euskera gutxituta mantentzea Espainiaren batasuna den proiektu politiko horren alde. Gaur bertan Frantziako egunkari batean irakurtzen genuen ultraeskuineko hainbat ordezkari ezagunek Europar batasunari egiten zioten kritikaren barruan hizkuntza jartzen zutela, alegia frantses hizkuntzaren aurka ari zela Europar batasuna, eta alegia hizkuntza eta nazioa estuki loturik daude. Estuki loturik daude oso motibo zera bat, erraz batenatik, eta da kolektiboak eta komunitateek elkarrekin osatzen duten identitate partekatu horiek eta komun horiek fundamentalak direlako ondoren borondate politiko kolektiboak eta aspirazio politikoak artikulatzeko orduan. Eta badirudi, bizi dugula gara non zenbait sektorek fantasia badaukan, ez? Eta esatea, hemen jendea izango da independentista abertzale izan gabe. Eta jendea mobilizatu egingo da Euskal Herriaren eskubideen alde, baina ez nahaztu euskera identitate nazionalarekin eta horretar. Hori empirikoki ez da egia eta ez da realitatea. Beste gauza bada, zuk zure burujabetza eta zure eskubide politikoak ez dituzula oinarrituko hizkuntza batean. Jakina ez, ez dauka horrekin zerikusirik, ez da, baina hutsetik ez da ezer sortzen, ez? Orduan, zergatik daude hizkuntza batzuk gutxituta. Zergatik prozesu historikoak eman dira politikoki hizkuntza batzuk gutxitzeko desagertarazteko. Hizkuntza ofiziala izateak formalki ez du esan nahi errealki ofiziala denik. Nik ezin baldin mediku batekin euskeraz hitz egin, hizkuntza hori ez da ofiziala, de facto. Ez da ofiziala de facto. Eta hori zergatik gertatzen da. Hori kasualitatez ez, hori gertatzen da, baudelako nazio-estatu handiak, proiektu politiko handi batzuk, zeinak oinarritu duten bere boterea eta bere proiektu politikoa, zenbait komunitate nazional gutxitzearekin. Eta uzet, hau oso garbi eduki behar degula, bai Bingen Zupiriarekin hitz egiten dugunean, nik personalki uste du berak personalki hori badakiela, beste gauza bada, EAJak dituen akordioak eta zede aurrori saldu dizkion bere harimak eta bar, eta hori oso kontuan eduki behar du. Atzean dagoena dela proiektu politiko bat, kasu honetan Espainiarena, Frantziarena, eta Europa mailan ere, nazio-estatu oso indartsuak ari direla, hizkuntza gutxituen aurkako etengabeko politikak sustatzen. Gainera, biharko eta gaurko saioetan, Madrilgo Kongresuan euskaraz hitz egin dezakete, hala ere ikusi beharko dugu zenbateko presentzia duen euskarak, eta presentzia zarago baita ere ikusteke dago zeintzuk dira helarazten dituzten mezuak euskaraz erabilita eta gazteleraz hitz egin da bestalde. Eta oldarraldi judiziala salatzeko bestetik, azararen 4 kontseiluak manifestaziora deitu du. Gaurko egunean manifestazio horren aurkezpen ofiziala egin du kontseiluak, eta Idurre Eskizabelek gurean horri buruz hitz egin du. Oldarraldiaren aurrean euskararekin bat, euskaraz bat, da hautatu dugun leloa. Uste dugulako, nolabait, aipatzen nuen, batze horren irudia ekartzen digula, hau da, euskara guztiontzat dela eta guztion beharra daukala momentu
momentu honetan. Ez bakarrik, ez dugu nahi oldarraldiaren idei horretan bakarrik geratu, baizik eta aurrera begira jarri nahi dugu. Eta euskaraz bat horrekin adierazi nahi dugu, hain zuzen ere, sententzia sorta honek, eta hor dagoen, mezuak, barne diskurtsoak, oldarraldi politiko eta mediatiko horretan isurtzen denak, etengabe aurkezten duelako euskara segregaziorako eta bazterketarako elementu moduan, ez? Paradosikoa da, ez da? Maigo Kongresuan euskaraz egin ahal izatea, eta gero oldarraldi judiziala egotea eta euskararen kontrako sententziak egotea. Paradoxa esan duzu, hori baino gehiago ere esan daiteke, da begira, laburrean esango dut. Ni bat nator, Jonek esaten duenean, hizkuntza eta nazioa ez du loturi daudela, eta hizkuntza eta nortasuna direla elementu oinarrizkoak ezin da horien kontra joan espada eraso antidemokratiko bat eginda, ez da. Baina euskaldunok argitu behar dugu behingoz, zer eskatu behar dugun, edo bestela esan da. Zer behar dugu euskaldunok geure hizkuntza propioa euskera, euskarak etorkizuna izan dezan. Hau da, etorkizunean euskara egon dadin, geure bizitza kolektiban zer behar dugu. Eta hori da benetan galdera. Madrilen kongresuan egitea, ondo dago, ez da, batez ere oso jantzi ederra jartzen dizkio Madrileko kongresuari. Bale, ederto, nik ez diot zer kontra esango. Bruselan euskara egiteak, polito, esan edut, Europar Batasuna ere, lorez hornitzen du. Baina Euskal Herrian zer? Euskal Herrian zer? Hori da kontua. Da Euskal Herrian, daukagun errealitatea da, euskararen gainean ipurdia jarri talen esan dudan bezala, gaztelera daukagula. Hemen, derrigor ezagutu beharrekoa gaztelera da, legez. Eta euskara ez. Ara, egoera. Hori da elebitasuna? Ez. Hori da ofizialtasun progresista? Ez. Hori da euskara ondoratzea gaztelera gainean inposatuta. Argi hitz egin dezagun. Eta zer esanik ez Frantzian. Frantziar estatuak Ipar Euskal Herrian inposatzen du hizkuntza bakar bat. Frantzesa eta gaztelera ez, baina frantzesa inposatu egiten du, da euskara ez du ontzat ematen, ez du onartu ere egiten hizkuntza bezala. Hori da realitatea. Ordan, zer behar dugu euskaldunok? Geure hizkuntza euskara lehen hizkuntza esatea Euskal Herrian. Eta ez hori bakarrik, adibidez, hemen... Amaitzeko ideia batekin. Eta hemen bizigaren guztiok, euskara ikastea, gutxienez, obligazio hori izatea, denbora baten, bitarteko egokiekin, hemen bizigarenok, etortzen direnak, eta danak euskara ikasteko aukera, eta beharra izatea. Zergaiti dago beharra espainola ikasteko eta ez euskara ikasteko Euskal Herrian? Azgaitezen hortik. Oinarri demokratikoa da Euskal Herrian euskara ikastea. Edo zein herritan, edo zein naziotan, nazioa baldin bada, hor dago galdera, nazioa gara? Nazioa baldin bagara, nazioaren hizkuntza propioa ezagutu behar da. Bitartekoa jarri behar dira guztiontzat, baina hori izan behar da obligazio demokratiko bat, hemen bizi den jendearentzat. Hori nahi dugu eta hori behar dugu, baina argitu behar dugu. Ze nazi egiten gaituzte ofizialtasuna hemen bai eta anez, elebitasuna zer dira horiek? Patraina dira, ipuina dira euskarak ez badauka behar duen egoera. Da behar du Euskal Herri osoan egoera hori. Izan du historian, iraganean, orain ari naiz Europako Parlamenturako prestatzen jardunaldi batzutarako txosten bat, bideoz ematekoa, laster emango da, eta hori planteatzen dut. Euskal Herriak izan du euskara bere edadura osoan. Da Euskal Herria, Nafarroako erresuma zegoen garaietan, 12. mendean, Euskal Herriak hartzen zuen hor, edadura instituzional politikoa hizkuntzarena. Carmelo, baina, ezin era joan 13. mendeko burujabetza konzeptuetan. Ezin dugu atzera joan. Ikuspegi aurrerako eta ezkerreko batetik, niri onartezina iruditzen zait, aldarrikatzea erdiaroko burujabetza. Gaur egun, burujabetzak beste esan nahi badauka. Barkatu jo, nik ez dut aldarrikatzen inoiz iraganeko burujabetza. Nik aurrera begira. Claro.
baina pixkat zera horri dut, ez? Niretzat importantea behizketa bat egitea, ez gara nazio bat hizkuntza bat daukagulako, bai, nazio bat gara, nazio bat garela erabaki dugulako. Eta hor, hizkuntzak baina ez digute, usten erabakitzen, nazio bat garela. Sekulako garrantzia dauka. Hor, Jose Azurmendik modu provokatiboan aipatzen du batzuetan zen duzuzetzara lehenengo abertzalea edo demokrata. Eta hor bi galdera egin ditzakegu, alegia, izan zaitezke abertzale demokrata izan gabe, bueno, norretu izan ezak, bueno, agian bai, ez? Baina badago beste galdera bat, izan zaitezke demokrata abertzale izan gabe, ez? Eta, bueno, orduan, hortik, oza, pixka, dialektika horretan, ez? Bai, bat dator, hori da. Itzegin dezakegu, eta planteatu dezakegu, ez da baita zintzo bat, baina berdintasunez, alegia, Jose Azurmendi berak ere epatzen duen bezala Euskal Herriak ez duela modernitate politiko bat ezagutu, ez duela modernitatera transizio normalizatu bat egin, ez dakit Italiak, Espainia, Frantziako, Inglaterrak egin duten bezala, guk ere Euskal Herri bezala, agian, Carmelo, hor daukagu egin beharreko ariketa, hainbeste obsesionatu gabe, ze gobernu ababesten den Madrilen edo, ez? Parkatu. Zaten, nola egiten dugun Euskal burujabetza modernoaren biderako transizio hori. Era bat ados nator zurekin eta batez ere Jose Azurmendirekin. Bide batez esan da, gaur bertan berrian ateratzen du hurrengo liburu baten aurrerapen oso interesgarria. Da horti doa, guk etorkizuna prestatu behar dugu, baina etorkizun horretarako Euskara bere tokian jarrita. Orain ez dago bere tokian, orain adarra jotzen digute Madrileko gobernu atzerakoi edo progresistek adarra jotzen digute. Da hori argitu behar da lehenengo. Da gero esan, Euskaldunok nahi duguna da, aukera izan Euskal Herri osoan, Euskarak bere maila izan dezan, da jenteak ikas dezan da erabili. Hori da etorkizuna, klaro. Azkenean, gaur egun Bilbo baten adibidez, askotan erakundetara edo administrazioetara jotzen duzu, eta euskaraz ezin duzu hitz egin, bertakoek edo ez daukatarako maila hori. Eta adibidez, lehen aipatu duzu, interesgarria iruditu zait hau aipatzea, adibidez, Andorran eskakizuna jarri dute, Andorran bizitzeko bebi maila edukitzearena. Orduan agian, erabaki hori Euskal Herrira mugitu alda, edo? Bueno, a ber, nik uste gaia komplexua dela, Ez dut, Andorraren kasu konkretuan ebai dut Andorrako lagunak, eta hor beste igual barrera batzu jartzea ere komeni zaie beraiez, eren Andorra badakigu, zer egoera berezitan dagoen, bai politikoki, fiskalki, eta beste maila batzuetan. Ez dakit benetan motivazioa zendan egia berak bere burua ere nolait babestu behar dutela, eta berek katalanak dira, katalanez bizi dira, eta beraz normaltasunez, ez? Gero, obligazioa izatea, demagun, hiritartasuna edo naziotasuna, ez? Bi konzeptuek bereziko bagenitu, hiritartasuna eta naziotasuna, metodologikoki zentzu eduki dezake momentu batean, naziotasunari atxikitzea, tokiko nazioaren hizkuntza ofiziala dena, nolabait derrigorrezkoa izatea. Baina hori bihurtu daiteke beste formalidade bat, kontuz. Ezke, ematen du hor dagoela soluzio guztian. Nire ez nator bat, Pako Aristi planteatzen duenean, Letoniar gobernuak egiten duen politika errusiar minoriarekiko, ni horrekin ez nago ados. Ni ez nago ados, Letoniar batek, errusiarra izan da, eta Letonian bizi denak, ez edukitzea langabezi eskubideak ez duelako letonierazko azterketa bat ditu. Ni horrekin ez nago ados. Termino horietan planteatzen badu. Beste gauza bada, zuk eukiditzak ezula estatu batzaren neurrian, estatu burujabe bat, eukiditzak ezula tresnak, politika publikoak egiteko non lor dezakezun zure biztanlearen ideia euneko unak zure hizkuntza jakite, baina estatu batuetan jende asko bizi da ingelesa ez dakien, ez dugu askotan aipatzen, baina San Diegora basoaz, o Kaliforniara balen basoaz, eta New Yorkeko auzo batzuetan, jende asko bizi da, Espainiera dakiena, eta ez dakiena ingelesez hitz egiten. Bueno, ez dut uste gure eredua estatu batuetako eredua izan daitekenik, baina bi paradoja planteatuko ditut ikusteko. Oso labur. Ikusteko hemen eztabaida interesgarria dagoela, ondo planteatu eskero. Eta batez ere, halako harria besteari bota ordez, benetako terminoetan planteatu eskero. Begira, Andorrak Europar Batasunean sarrera eskatuko galuta lortu, berehala katalana izango litzateke hizkuntza ofiziala
Europar Batasunean. Nazio Batuen elkartean den bezala. Hori da. Nazio Batuen elkartean beste horren beste. Orduan, hor dago paradoxa bat. Zure hizkuntza onartua eta ofiziala konsideratua izan dadin ez bakarri barruan baizik eta nazioartean, estatu bat eduki behar duzu. Lehenengo, paradoxa interesgarria oso. Eta bigarrena, hizkuntzaren arazo demokratiko bada. Orduan, onartezina da euskararen edota katalanaren, edo galegoaren, baina gure kasuan euskararen gainean dagoen marginazioa, bazterketa, geure eremu propioan bigarren, hirugarren mailako hizkuntza da gerota beherago erabileran duan hizkuntza izatea. Hori onartezina da. Euskarak ez du ofizialtasun titulua bakarri behar du guk nik uste modu zientifiko akademikoan aztertuta dagoen polisistema bat. Hau da, hizkuntza bakoitza bere kultura sistema garatu behar du. Eta medioak izan behar ditu garatzeko. Da guk hori behar du. Bueno, denbora pare gelditu gara, gai hauek ematen dute eta luze egon gaitezke hitz egiten, eskerrik asko gaurkoan, gurekin izategatik, Jon Antza eta Carmen Landa. Hola da, Jonekin ere. Eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin, Carolina Suárez lankideak gidetuta, orain arte.